kondena betea dutenak, bai 3 laurdenak betea dituztelako, edo bai doktrina zikin hori ezarri dietelako, espetxan dauden lagun guzti horiek ere kalean egon barko luketela gogoratu eta aldarrikatzen dugu. Nola ez, gaixotasun larriakin dauden presoek ere eskatzen dugu eta esegitzen dugu kalean egon beharko luketela. Bukatu noski isolamendu, bakartze, dispersio eta horrelako neurri gizagabeekin. Eta emaitzeko presoak ez ezik, ieslariak ere, iesean joan behar izan duten lagun horiek ere etxan egon beharko luketela gogoratzen dugu. Herri bilgunetik ere animatu nahi zaituztegu Eguberrietan batez ere preso eta ieslariak etxera ekartzeko aldarrikapena duen banderola jarri ezazuen zuen leiho eta balkoietan, hor dituzue salgai. Eta dei berezia urtarrileko lehenengo igandetan egin ohi dugun manifa horretara. Aurten berezia da, denok badakigu ze garai politiko bizi dugun, badakigu garai honek berez exigitzen duela eta eskatzen duela presoak kalean egotea ja, ez dituzte askatu oraindik. Gehiago jukatu beharko dugu edo bultzatu beharko dugu, eta aurtengo asmoa benetan manifalki kartelak dion bezala kolosala izatea da. Espetxeak ustutzeko kalea jendez bete beharko baitugu.